Bai. Bai, ni aske sentitzen naiz. Aske sentitzeak ez du esan nahi ardura gabe bizi zehala, justo kontrakoa. Zeure bizitzaren ardura hartzen duzu ehuneko handi batean. Gu ez gara soldatapeko hartzaileak eta bueno, hau edozein autonomok daki, ezta? Zure jardueraren erantzukizuna zurea da ehuneko ehunean. Eta hori bizidunekin lan egiten dezunean, biderkatu egiten da. Baina ni aske sentitzen naiz, nire lanbidean. Askatasun falta hasten nahi sentitzen behar bada kalera jaisten nahi zenean. Ezta? Edo jendarte honetan dagoen funtzionamendua hiritik eta hirira begirako funtzionamendu hortan sartzen nahi zenean. Nik hemen, ez dakit, sentitzen dut erritmoa beste bat dela. Kalian dagoen erritmoa eta kalian ari naizenean ari naiz hiri eremua, eremu urbanoan, ez da, deitzen den hortan. Patxada gutxi ikustet. Nahi baldin badezu gure bizimodua sinpleagoa da, baina ez gea sinplikerian bizi. Bizitzan oinarrizkoak diren gauzei begira bizi gara. Eta behar bada hiriko bizimoduan, bizitzarako funtsik ez dakaten gauzei begira bizi da gehiago. Jatea, ondo jatea, ez tripa betetzea, baizik eta elikatzea. Beroa izatea, horrek esan nahi du zu agurra egin behar dela. Janztea, maitasuna, elkarbizitza goxoa izatea, seme-alabekin, etxekoen artean, woferrak ere etortzen direnean berdin. Sentitzea nunbaiten horren parte zehala, eta nik uste oso garrantzitsua dela, hainbeste ordu eskaintzen dizkiogunean lanbideari, lanbide horrek zentzua daukela. Munduari zeo zer eskaintzen diola. Bai, nik sentitzen dut lehen gehiengoa eta zabala zan baserri mundua, gero eta bazterrago gelditzen ari gehala, eta ez bakarrik naturarekiko daukagun harreman berezi honi begira, iruditzen zait ere gurea folklorerako gelditu dela, eta folkloristak haserretuko zaizkit, baina ez folklore zentzu ez dakit jatorrian, baizik eta parke tematikorako aitzakia ere izan gaitezkela, Folklorizazio txar horren baitan sartzen da baserritar eta baserriaren irudia, baserri zaharra, tradizioa, baserritarrare zaharra, normalki gizona, eta noskinik ez dut neure burua hor ikusten. Eta orokorrean, nik ez dakit hartzainek ze itxura dakaten, baina behin baino gehiagotan gertatuko zitzaion ere
beste edozein emakume baserritarrari entzutea, ez da kasu itxuraik. Ez da gize itxura euke barko genuken, baina hauxe da daukeguna, ez daukegu besteik. Idazten dut neure burua ordenatzeko, idazten dut askatasun bidea topatzen dudalako idazketan. Lekukotasun bat ere usteko, hau noizbait gertatu zen, eta ez dakit, behar dudalako, behar batetik abiatzen da. Bai, gustatzen zait, irakurtzalea naiz, eta askotan batera doaz, ezta, bi zaletasunak, idazteko zaletasuna eta irakurtzean. Bai, nik ustet baietz. Lehen aipatzen genitun erritmok, ezta? Ez dakit tokatu zaizuen asko gardien artean ibiltzea, edo behiekin, halako sentsazio bat dago, ez? Dao patxada, dao beste ritmo bat. Eta hausnarkariek, dakaten berezitasuna da, jaten duten hori gero hausnartu inbar dutela, ezta? Sabeletik berriz be, ateatzen da jan duten hoi, eta hor eukitzen dutela. Eta niretzat idaztea hoxe da, hausnarrikia. Bai, eta gainera gure lanbideak aukera ematen du etengabe hausnartzen egoteko. Liburuaren kasuan argi neukan helburua zala hartalde baten lekukotasuna uztea. Zatia hemen, egon dira pertsona batzuk, bizipen batzuk izan dituztenak, ze bizimodu hau eta bizipen hauek ez dira orokorrean oso zabalduak. Hauetaz ez da hitz egiten. Eta nik ustet, liburu honen ez dakit, funtzioetako bat badela normalean hitz egiten ez dan horren lekukotasuna usteko, ez da? Bai, nik esango nuke eraldaketa sozialarako ezinbesteko tresna dala artea, orokorrean. Eta literaturak nik usteet askea deneinean balio behar du bai gertatzen ari denaren lekukotasuna usteko, baina balio behar du ezinbestean bestelako eszenatokiak irudikatzen laguntzeko. Etorkizun posibleak, bizitza posibleak irudikatzeko balio beharko lukela iruditzen zait. Bai. Nik ekarri ditut bi liburu, niretzat oso gertuko, ez dakit zenbat aldiz irakurri ditudan, baina desente. Lehendabizikoa Leire Milikoa Larramendiren Lur gainean itzala azpian, emakume nekazariak eta parte hartzea. Liburu honetara gerturatzen danak topatuko ditu emakume baserritarren gainean dauden iritzi, aurriritzi, mito eta abar luze bat eta isilean gelditzen diren gauza asko deskubritzeko
aukera izango ditu. Eta bestea, Gustavo Duk da egilea, Cuentos del Progreso, Conversaciones con el Pastor du izenburu, oso liburu txikia da, 3 zati ditu. Gustavo juten da Jeromo Aguadoren hartzai baten etxera, han izandako elkarrizketak, gero Jeromok itzultzen dio bisita Bartzelonara, eta gero pandemia sartzen da eta online haitzen dira. Eta nik uste bizitzaren gaineko hausnarketa interesgarrik eta sakonak egiteko aitzaki oso politia dela liburu hau ere. Eskuak? Lana. Hiria? Arrotza. Basoa? Arnasa. Heriotza? Bizitza. Bakardadea? Pilatua. Elikadura? Funtsa. Ekologikoa? Ezinbestekoa. Auzolana? Beharrezkoa. Denbora? Altxorra. Eta etorkizuna? Posible.